Nerabezaroa aldaketa handiko etapa da. Ez soilik ikuspuntu akademiko batetik, baizik eta maila afektibo-sozialetik, edo eurak ere euren gorputzetan pairatuko edo sentituko dituzten aldaketa hoiengatik. Zentro berrian, ikaskide berri asko ezagutuko dituzte, lagun berriak egingo dituzte, eta bereziki harremantzeko modua asko aldatuko da, ez? Gainera, baliteke zentro berrian gaztelania lehenestea, eta horrek erronka bat suposatzen du. Zer egin dezakegun guraso moduan? Lehenik eta behin euskararekiko lotura emozionala indartu, nolabait euskarak inguratzen duen kultura eta aniztasun hori nolabait eskaini, baloratu eta eskaini, eta bereziki aberastasun eta eskaintzen duen hori guztia esperimentatzeko eta bizitzeko aukerak sortu, gonbidatu eta elkarrekin joan, hori guztiak esperimentatzeko. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.